Eta zergatik esango zenun diala zure produktuak hain bereziak eta hain gourmetak, maitatuak, bueno, garbi dago zu jartzen diozun kariñua hor dagola, baina zertan bereziko zian beste txarkutero normal batetikan? A ber, junbat garen duke atzera pizka bat. Vale. Eta kontuan hartu, guk hasi ginela gehienak bezala, arategi baten. Arategi bateko, obradore txiki baten, txarkuteri betidanik egin izan duen txarkuteri egin. Txoixua, txistorrak, golkik eta bar, ezta? Ni, de hecho, automozioa ikasi nuen. Vale. Eta baserrikoan itzen, betidani loture izan du eta berekin, lantegia, txonakin, eta erakartze ziten da guztia 5 urte bukatu titulo delak. Eta probatu ondoren, aukera bat izan nuen, arategi baten hastekoa, eta esan nuen, zergatik ez, probo indarret. Eta nahi gabe juntzinean, holan beharra zeneukalako, edo beti zeneukan gogua pixkat arategi baten hasteko? Kuriosidadea. Kuriosidadea, Kuriosidadea nuen. Orduan, lehendabizi anazten zara, betiko errezetak, txorixoa, saieskia, xolamoak, saltxitxak, betiko eran, ez? Eta, ja arago junai horretan, hasi ginen, ja taldetxo bat, Gipuzkoan, gehien bat, eta kursilok eta iten ziren hemen, baina arago junai genuen, eta ja Baionara juten hasi ginen. Vale. Eta Baionan, gu jotzen genuen iparraldean, eta gainak ezturra dirudi hain gertu egon da, nola zegona ez dan gehiago etortzen, nola ez dan gehiago transmititzen, ez? Bai. Hoi ni gozogilia izan da, eta gozogintzan olako zenba gertatzean, ez da iparraldekokin. Hori da. Eta handakain kultura atakin, da bestiakin, da bai. Eta gu jun, pentsatuz, goiek ikasi, eta hemen jarri, eta zeatuko egunerokon da. Ez, gero hemen jartzen genitunan ikasitakoak eta bat. Eta jendea oso tradizionalak, ez da? Oso. Etorri gauza berrekin da txistorra. Etorri eta bestiain da, betiko, ez da? Probau denak probatze zuen. Baina izten da momentu bateak, utzin barrezetu, esate, ze goxoa, baina ez dute ematen. Berriro bultatzen dira betikoan. Betikoan bila. Orduan, zaiete zitzaigu. Eta, horri gebiltzanok, momentu baten, ire aita, ezaute zuten jende bat, Larraña Gatarrak. Bai, Josemi eta Naia Lasartekua, eta ez da? Patxi eta Josemi, unos crack, ala dek. Guretako ere reportai ematen dut, hemen ezautze jendiak eta gila zan, ze arategi azkaen da, eta ze maitasun jartzen dira bai, Bai. Eta, haie proposo, komentatu ez. Eta, iraitari komentatu zitzaion, eta iraitak jarri zigun balditze izan zan, baina bilatu beharko zenukete irakaslea, maizu, abertzen. Eta horre ontzan, sekretoa, izan zan, izugarri. Jorge Gaztelumendi, eta Europantzi harribilitako aleko askotan abar, ekarri, eta niretzako izan zan, begik arek zabaldu. Bai. Esatean bezala gazteraz un antes y un después, bizkat aldatu zilanen, zer ikasi guan horro, zer aldatu arazi zinola, bai txarkuteria bestera bate ikusteko modua. Ordu arte lehen esan diaten bezala, nahiko hermetikoa ginen, betiko errezeta tradizionari utzi eta handik ateatzeko bildurrez. Hainbeste gramoa ezatera eta, ez? Eta egia esan iparraldea junten hasi ginen, ikusten hasi ginen, gultasun gehiago, ez? Zergatik ez, guazen adaptatzea gure erara erabat olain gabe eta hasi ginen. Baina erabateko aldaketa izan zan, aialan, hemen zarautzen, eta hor bai irekizizkiru eta ausardi hori zergatik ez guaten, erabat aldatzea, hankaz gora jartzea, probateto gora hone. Eta arek txarkuteri europearra erakutsi zigun, teknika gauza asko, eta gero erabili izan dituguna guretzako hemen, ez? Eta, ausardi hori de gutxikin, betiko modun egindan gauz bat, eta zergatik ez. Guazen buelta batzuk ematea, ez? Bai, ematezuna hori da, txoixua bizkaian da txorixeruakin, da hemen txistorra eta garbila eta golkila dan bezala, ez da? Osea, kanela pixkatekin, aniz pixkatekin, eta ez egin liau, ez da? Ojo, beste alde batetek esan, ni miresmena, eta respeto handio detela, dudi gabe. Ze horti gatoz. Dudi gabe. Ni beti esaten dut, adibidea jartzen dut, maixua, ingenieroa, zein okurretu zitzaion, este baten barrun, sartzen astea, odolarekin astutako, o haragik,
Eta hori ez da bengoa, Hori da, Kristobreko 2000 eta... Bai, osorroik etzeon. Hora saltzen da, bai. Horiek zian lenoko zorruak, ez da? Txerrik egin inda, maskurik egin inda, esteek egin inda, Bai.